aotxa.info. Bueno, va esto bien, gaurko gertaerak, ez izan du bakarrik argizun, auza baldua Euskal Herriko laurri aldetan, eta ez da gune behi, Galizia, Asturias, León, Katalunien da, eta mandia. Eta honen kontu bat da, ba, Twitterren erabilean inguruko ez. Eta erudio benak usazikoa izan da, ba, bultzatzia, goraipatzia, terrorismo tolakoak, ustez biktimak eta humilatzia eta holako akusazioak esan dira ondu dienak. Goizien esan dabe atako zabila goizien bertan, jo Baskal onduren ja, txaldien ja, abogatu bekin ondorien, ondo eten ikue beste ondu ondua behagatu bekin, eta xerre finidea txaren do, xerre telefonoz, eta azkenin txanga anien, ustez behar egin tortzeko, ba, sartu abogatu, esan do, sartu abogatu da barna, eta esan do, hau ematen dela, Madritik ematen nahi dela gai hau, orduen biak ez da gabeela ezak ustekoik, eta biak duela esbia, ze izan dira Madritik. Eta, bueno, azken etorga, ba, Asierre handutzita, eta guai berrika da, ba, guai kanpoen doala. Hanbertan, tabernan doala, jake kanpoen jala libre utzia bila. Aotxa.info.